Kaixo, chicas, chicos... Barkatu hola txantxon, Kaixo, chicos, chicas... Zeu ze falta zeinei. Josune, nola da zehazki? Nola da A ver, zehazki? Joseba, es que para hori esartzea. Bai, A ver, kaixo, chicos, chicas, chiques. Chiques, hori ezaztu, ezaztu mesedez. Mekatxiz la marretziteiten etortzen, eta gila da, ala dala. Sare sozialetan ikuste zaitugu, irratian, ze humore da kasu. Bai, mira, hoi nik kriston humoria, baina beti, lanea juteko, eta beti. Baina, eske dena izan da, ez dakit nola, ez nu pentsatzen, hasi nintzen tabernan iten bideok, eta gero pandemian, hasi nintzen bideok iten. Eta gero taberna utzi detenian, ez aburritzeko, beste Instagram irekiet, eta, bueno, bideo txikik itxetut, pero en plan, así, caxero, como yo. Yo soy caxero, en plan, caxero. Josune, bota bostekoa. Ona! Oso ondo. Josune, mesez, aurkeztuko zuzu gaur saioa? Bueno, Sare sozialetan nengo bazina bezala? Vale, a ver. Kaixo, chicos, chicas, chiques. Gaur, Josunita la Fantástica. Taka. Guazen astera. Ai, ama lagunak, eundoko saioa dakau. Ez dakit azkenean, Josune o Josunita la Fantástica, nola ditu bertaitut? Home, ni nere burua animatzeko zate Josunita la Fantástica, baina Josune, bai, ez bezala, eta auskalo nola ditzien, nire aurrian ez daudenia, jakitzazo. Hori, ez dakit inorrek, eta hobeto ez jatkiti askotan, ez da? Ez dit importen gaina, Bueno, gauza bat. Humoria daka, Joseba. Jendia jubilatzea, eta batzuk Benidorrea juten dira. Bestiak zaharren egoitza, bestiak hilo pasiatzea. Eta zu, Instagram. Bai, ni Benidorrea ez mesedez. Nik errespeto guztiekin esatete, ni Benidorrea ez. Ez Benidorrea ez aitalako gustatzen, sino ni bakarrikan nire bikoteakin. Umia zaintzen ez, bakoitzakin ditunean, zaintzietu. Hombre, gauz bada egun batian, afari badakar, baina norma bezala ez. Nik ez ditut izan nire umiak eta ni beste umiak ez ditut zainduko. Ez ditut zainduko, zaintzia da egunero. Eskuba bota bai, hombre. Nehamak edala esateu, ume zu, nik zaindu ditut nahikoa zu, bain zuen txanda da. Na, eta gero beste gauza esan gizu gainea. Bizi guztin lana bestik ez ditin, oin edetin, pues eso, bideo txikik, pasiatu, gimnasia da ez. Eixeita jarri, eta jendia, ez. Goxatu. Nere burua zaindu. Ados, eta zukalden aritzaltzea, zukalden eta errezetak eta ital dituzu etxan, eta zutzako goxatzeko. Bueno, ez que nahi guai jende asko ikusiko dit, eta esango bine, Josune zeaita hor dia. Ez, zukalaritza ez dakit. Eta beti inguru nokitu zukalarik, baina aizuten ezin dain. Seguru, eskua badakazula, eta guantxe elkarrekin mintzatingo dugu, Bai, esan. Porru patatan krema bat, gero asakin eta txoixokin eta estillakin goxatuta, eta tostadatxo bat ingo dugu. Ez da, bazkalduin beharko dugu, ez da? Bueno, bai, ondo irutzen zait. Aza oso freskua do. Bai, egosiko dugu ondo. Xamurra osteko. Adi lagunak, Josunita la Fantástica. Chicos, chiques, chiquis. Ez dakit nola zan. Bueno, lagunak eta Josune, esan dizuten bezala, ingo deu, asa sobrazarakin, txoixo berezi badala, txoixo gozo bat, eta gero ingo deu krematxo bat porruana, eta tostadatxo bat lagungarri. Tostada izango mantekillakin gorritu, eta gero gazta pixka garri, eta hor tipulina darra jarriko jo, gero polita garri. Bueno, eta hau iteko, behitu, hemen dazkaun osagaiak, porrua, tipulina, baratzurila, patatak, hemen dakau salda, eskaia, erromerua eta gurina. Ingo deuna da, lehendabizi barazkik ondo goxatu, behin goxatuta da denean patatak zurituta gajotan bota bertara, gio saldakin egosi, botako jo belarrak, abeitu hemen dakau baitare
erramuare bai pixkat, eta dena ondo egosita da honian, gero ingo deuna da gurinakin, birrindu eta krematu. Krematxo bat, plateran azpin jartzeko. Horren gainen, asa jarriko dugu. Asa ingo deuna da, lehendabiziko bi ostoke, bueno, nahiko txukuna da, ingo deuna da, laurden bat pixka gehiago hartu, juliana moztu, xerretan, egosi txiki bat eman, bueno, igual lapiko baten jarriko dugu sartailan, ur pixka gota, tapa jarri, hoi goxatzen utzi, eta bestalde ingo deuna da txorizua. Kasu honetan, sobrasa dala, ez hau txaldezu sobrasa da. Balearetako eta hola. Ez dut ezautzen. Pinta hona daka, pinta hona daka. Txorizua, normalean, biguna izatea, txorizua mota bada eta gozua da. Bai, pikanti ez. Ez, hoi da, gozua. Badaude gozua eta alde berian batzutan pikante puntu eukitzeko, baina hau da gozua. Ingo duguna da, sartaiti pasa, koipe gehienak entzeko, eta gero hor genditzean txitxiki antzeko horrekin, asakin naztu, estitan toba bota, eta hoi jarriko dugu indeun kreman gainen pixkat. Eta hoi gutxi balitz, lagungarri, tostada batzuk ingo ditugu. Jose itxura. Tostada ingo deuna da, lapikoan guinetan gorritu, gazta jarri, urtu, eta xibuleta pixka bota gainetikan dotore jartzeko. Oso ondo. Vale? Bueno, gaur dotore, gaur xibuleta erabiliko dugu, Ander González egitegun bezala, gaur ez dugu perexila erabiliko, Hori arginak tar batekin zaudela. Bueno, zukalden esan dezu ez zehala aritzen? Aritu, bai, zeunu eskoba da kasula. Eskoba lurra garbitzen, da fregatzen da, bai, baina eske ez di grazia hondik iten egite esan. Eske ezin da izan ona denetan mostadorean, jendeakin, dena zerbait. Egitea esan hostelera izan zea, zenbat urtian hostelera eta guain jubilatu zea? 62 urte azkat. Bai. Eta... Patata zurituko izkiazu, bentsat, zuri gaioakin nola banakin? Ez honekin, labanakin. Venga, zure kontu. Zer nikoan esatea, 17 urtekin, hasi nintzen. 17 urte txokin hasi zinen da 62 urte arte? Utziet bai. Bai. Goizen badia, 55 urte lanen? Ez da, bildura mateit galizatzia. Pentsatzia de bildura mateit. Ondo. Eta? Baina, esan Joseba. Nun darrazea, jendia jakiteko. Ni adunakoa, Alto y claro, Alto y claro. Adunakoa. Vale. Argi eta garbi. Argi eta garbi. Eta beti adunako taberna jatetxetan ibilizea, o baita nundik noa ibilizea? Ni atean itzan, 17 urtetikan, 17 urtekin, adunatikan. Eta 60 urtekin junaiz aduna. Vale. Zatik, ni nahi nun erritikan atea. Eta ez nunei estudiatu, eta etxian nahizun amak estudiatu, ama ez tetela estudiatuko. Eta ni nahi nun adunatikan atea. Baina ez adunangatik, ni nahi nun ikusi mundu jendea, ez dautu gau la noche, eguna, denetikan, ulertzen. Eta orduan, nera ita jute zan berdura ematea hotel txartelea, Lasarten. Vale. Eta ama izan nio, utzia zu hor lanien hastiko nahi hor, eta, bueno, hor hasi nintzen. Eta etxeko handia zen Iñasi. Vale. Pero emakume bat, Piña. Baina, vamos, karaterreko emakumea, eta gio bera alaba, Salome, eta bilakin atxun izanan hotelean lanian, eta haikin ikasi nun gauz asko. Zatik, ordun zan ofizioa. Dudik gabe. Osea, ordun zan ofizioa. Servizia nera amata beti ala izan dira. Ez da bakarrikan servitzia, iten ditun gozarik eman kuartuak indenetikan. Bai, hautsak endu, txukundu, jendeakin... Arrikuain, tokatze zana ez da? Zu ikusizu serie Heidi. Heidi, bueno, zu gaztia zata. Asko ez. Ba, nik Heidi bezala ateran zen adunatikan da orduan. Vale. Osea, baki saltak eta guztua gute zala Heidi, ez da? Ba, nik Heidi banitzak, Heidi bat. Vale. Heidi bat. Eta, hor zenbat urte egin duen? 10 urte. 10 urte. Baina oso guztua, zatik, gauz pila bat ikasi nun, gauz pila bat, eta Salomeka kutsizkiten gauz pila bat. Eta nik bai zegoatzen eizen asko, goizeko bosteterritan asteburun da, etortzen zienean, holandesak eta hotelea, gozaltzea zazpiteko jertzetzien, gutxi gora bera. Eta etxeko Andriak, 6tako kafe itezun, kafe de putxero. Bai. Eta nik usaioi gehatu zait, betiako. Barroaino sartuta. Bai. Eta, zuk jarraitzen dezu kafe de putxero iten? Ez etxia zutzako, ze kafe hartzen dezu? Baina atzo behai bisitatu nion da kafe de putxero intziten. Bai, Bai, badaki... Eta gaztetako oroitzapenak etorriko zita eskizun. Hortxe, bai hor da kasu zakarra. Mendo, bai. Bai, bertan bota. Bai, nik gainean, nik rekuerdo politia balin badia, ulertzen, guatu iten naiz, bai. Ondo. Eta? Eta guatzen naiz jendea.
Pertsonak, ez da? Bai. Pertsonak. Tokik baino gehiago de personak. Bai, dudik Beti. gabe, dudik gabe. Eta, Josune, hortikan 10 urte eta gero, no Jo eintzen hon. junitzan Donostia. Gio Hoi Donostia, beste ja la tema zan. capital, no? Hoi beste tema, hoi beste tema bazan, beste tema bazan. Zeatikan? Zatik, karo, hasi nintzen restaurante batean lanian, restaurante fin batian, da, Bai. nik enakin ezerre. Claro, enakin ezerre. Da orduan se trintxaba todo, denak, rapiak, roda baiote, nik enakin hoi. Flakatuta da nintzen, Bai. Nire nerbiluekin bai. Hauek betu hola inmoen. Baina esan hola, Buen bakizu, erdiraino sartu, eta klak. Vale. Erdiraino sartu, vale, eta klak. perfecto. Kaskatu. Vale, eskarrik asko. Bai, Bueno, egia esan lehen honek gure jatetzen beti, errapeko zozoikan etortzezian, Bai. barazkike entzakuak patatanak, gero etortzezian ez dakit, baratzuriak, ere buruak, intxaurrak osoikan, da beti dana garbitu, dena zuritu, garbitu. txukundu, Eta, jo bakizu... Nola aldatu dan hori, guen da nein da etortzea. Baina eski nola aldatua, ze pereza emateun, ze Bai, ez da? pereza emateun. Eta nik kristo pereza emateun. Eta, gaina, nik kristonak initunan, restauranti hartan, Zeatik gana, bera, Zatik, mira, gauz bat egun batian, hasi berrian izan, eta esan ziten nausiak, esan ziten, Josune, famili bat etorrikoa bazkatzea, atxona da pixka berezia. Oine baldeu, pentsatu nun, ni guaini genakin asko. Eta, bueno, etorri zian bazkaltzea, eta, bueno, nahi kondozi joan. Eta postiek ailatu ziren, da postiek hartzezun kamarerak. Bai. Kasu hortan ni. Ni eta beste badauden. Eta, junitzan ez postiek hartu nituen, da atxonak esan ziten, maimuru zion esan ziten. A ber, jo kiro, ni nahi dut, bueno, erdera zentzen, ni nahi dut helado de vainilla. Bueno, barkatu, hau hemen, Joseba? Beitu, hortxe utzi bastarrian, da Vale. hemen honei bueltan pare bat Vale. ematezkionian, bertara botako ditugu Bueno, goxatzea. orduan, zer nikoan esatea. Junitzan sukaldea, eta esan nion, reposteru esan nion. A ber, atxon berezi jorrentzako, jarri helado de vainilla, politia jarri azu politia favorez. Vale. Bueno, ai, que me pone, gari bakizu lehen hola jora jatzian tulipak, Bai. esaz tulipak, Bai, eta zera- han 3 bola jarri zitun, eta gio, pues mermelada, galletitas, baina ikutu gabe helatu ba, Bai. Aia, que boi do, eta salada, tiki, junitzan, eta utzi nun platera, señorita, oine badeu, oine zein joten. Ni baino, orduan oso lotxatila nintzen, oain ez, baina orduan bai, oso lotxatila. Eta, esan nion, beak erdera, eta nik, zi, eta, ni zuri zeskatu izut. Eta, mai guztia behi bira, helado de vainilla. Bueno, ba, nik eskatu izut helado de vainilla, no helado de vainilla con mandangas. Jarri, Txuri gatikan, barkilo gatikan, eta tulipa, eta oie gatikan. Korbat eta trakia eta bai, baina haze, nik ez tekin nola junitzan zuzen nire platera horrekin gero ni januzuko alde platera gutila, elatu ba, Eta, Inberten hoi ezkion da bai. nola, vuelta eman da, bere maigainen utzi, eratu bat. Hoi ez dait behin Platerik gabe. aztuko. Hoi ez Ez, dait behin aztuko. Eta gero beste gaut bat, bi gaut azkatzen zirat behin aztuko. Bestia etorri zan gizon, gizon elegante bat, eta gaina toki berdinean, Eta tipu oso jatorra, hola. Eta aurrenekoa gambaz. Jarri nizkion gambaz, jotoa adibina, eta esan ziten, zuritiko jazu, eta, oaine. Eta, eskarak azka, orduako pixkata espabilatu nintzen. Eta, pentsatzen nuen, nik hasteman naiz, zea hartu, gambaz Ai, nintzen. ama. Ezkarretak utema, trakia mantxatuko jo, eta eskubitak utema, mantela mantxatuko jo. Primierre. Claro, pero, claro, con la pala. Nik, osea, ez beha naizun zuritzia han, palatxoakin eta tenedoreakin. Mai, ama. Baina, gamba nahiko txikizian. Bai. Eta orduan esan nion, bueno, a ber, Josun hemen atain behazu, esan nion, barkatu baino berria naiz. Nikola nakanean apurua berria naiz. Importatzen zuko aldea jun eta txuritzia, Bai. zuko aldariak eta hola da. Inongo problemi gabe. Ui, lasaitasuna, nik kiloa flakatu nintzen. Bueno, zuko aldea jun txuritu, eta gero konturatu nintzen, askotan, ba, hola, ikusten batzuk jende bat, hola persona bat oso berezile gio, beha oso normala dala. Eta, kristo propi nautu ziten. Bai, Eta orduan pentsatu non, haike tomar desizioak hartu behar dira. Dudik Ez que gabe. dena ez da, a ber, eta orduan jo ikasi nun nola zuritu behar ziren, baina, ni nakan bildurra behi trakia mantxatuko tenion. Ondo entzen duen, Behin bakarrik pasatu zait, Hoxe. Eharra gauzak, eta hori igual guandela 40 urte pasata, hemen gelditzea ez Ni da, hoi betiako gauze ematea. gatu zaizkilo de las mandangas, eta hoi gatu zait. Mandangas. Bueno, hoi gatu zait, eta gio rodabailua, aurreneko aldiz rodabailua, Bai. esto, tenía que trinchar rodabailo. Bueno, orduan sukaldari ja izan nion ere bikote bat esan nion. Teoria banakin, klik, klak, olain, lepua, Bai. eta, teoria bai.
Eta nik esaten jo nauzile, noiz hasi behar du rodabailo, da aurki Josune aurkita, ni ja obsesionatu da rodabailo bere, hor etorri bain bat rodabailua, Josune rodabailo. Bikote bat, eta ka, mai batean bi balin badaude, zuri bira daude. Eta lau bost despistatu iteia, ordu gaina, nahi gustatzen ritual bazala, maia jarri, platertxoa, azala, bueno, dena jarri, hoi dena prestonakan, dena presto. Horretero rodabailua. Hasi nintzen izan, nahi izatiten, tak, lepua, eta nik enun soinu baitzen, puskatu behizan, pentsatu nuen, eta bueno, kendu nitu niskinako eta gero el lomo, arraia, kuanto, Gordina. Ez, freskua, gehiago peatuta, hau narraskari genuna. Baina beira, eta jarri nun platerian aldun bezala, eta irriparra intzetan nik egin irriparra bela, tonta bezala, tonta. Eta junitzazuko da esan nion nauzilei, zerbait egaizkin da, narraxa bara, juntzaiet esan zazu, favorez, eta geho kopatxoa eta inbirta, narraxa gatu zen, benetan, jun mailea. Juteko mailea, mesede, juntzaiet mailea, juntzan da parrez. Eta junitzen, torri Josune, nakan jefia zoragarria. Pero impresionante. Eta esan ziten ere laguna dia. Baina nahi ez ziten esan aurretikan, bere laguna ziala nik apurua pasatetikan. Oain, jo ikasi nunian ondo. Artia, Euskal Herriko rodabailo guztitik izaten ditut. Pero, hortan situazioan jarri behar data. Hombre. Piskat itxusila zehatu. Zerbait esan behar da. Oain ez da hori. Gertutasun hori eta bestia. Oain gertutasun ez da bat, ezin mobil zarrorekin. Eta batzutan kafia eskatu eta gaina muturrakin behitzizue. Esate, favore bat eskatzen nengo bazina bezala. Jende asko do mundu bakin azarre. Baina, aztenenetikan ikan, omenik egun txarrak izatitu, baina, zua jendean aurrean lan egin behar zu, pixkat empati, pixkat oki behar. Bastante. Bueno, launak, hemen, lehen da biziko urratza egin deu. Porru patata, o porru salda hau jarri deu martxan, gero krematuko deu gurinakin, eta bitartian jungo gea Musutruk kafe antzokira. Ikusiko zuen bertan, ehundeko gauza prestatu igue, eta segituan gaude bueltan, asa martxan jartzea eta gainuntzeko historikitea. Eta nola ez, Josunetaz goxatzea. Earki egea. Perfecto. Bikain. Hau pakipo, hemen gauz berriro, Jon Alastra eta Noelia Serna, Musutruk kafe antzokitik, Ernikatik, eta gaur proposamen berezio bat dekogu zeuentzat. Etorri! Gure bi rezeta egin baino lehen, esango dizuet nortzu garen. Musutruk kafe antzokia daramaia 22 urte, taberna oso ezberdina da, ze erakusketak egin ditugu, arrauzko katak, adibidez, pikoteoa, koktelak, luntxak, jaiak, etzen ditugu, oso abaniko handize etzen dugu. Orain bat, jonegaz eutxiko zaituztet, errezeta oso gozoa prestatzeko. Gaur egingo dugun errezeta da natxoak guakamolearekin. Gure natxoak etxean egiten ditugu, hasieratik amaiera arte. Lehenengo, garirin tortilla erabiltzen dugu, eta triangeluak egiten ditugu. Behin triangeluak eginda, frijitu egingo ditugu. Orain, guakamolea prestatzeko, zatitu egin behar dugu aguakatea. Gero, lima zukoa erabiliko dugu, tomatillo saltza botako diogu, eta gatza. Eta oliba olio apur bat. Gero, tomatea gehituko diogu eta kipula morea. Guakamolea egin ondoren, frijitu dugu sendatxoak, txedar gaztarekin sartuko ditugu labean. Orain, platera montatuko dugu. Lehenengo natxoak jarriko ditugu plateran bueltan, eta guakamolearen bol bat ipiniko dugu erdian. Eta azken ikutu moduan, etxeko jalapeñoak jarriko ditugu eta jateko prest. Natxoak eginda gero, egingo duna da koktel gozo bat natxoak laguntzeko. Gure koktel berezia izango da unikornioa. Eta segatik dekogu edalontxi berezi hau, gu dekogu poni bat, eta gure alabak eukizun kostumbri, poni zeri gozorrotxea unikornio bezala, da. Eta, argazki hori hartu da eta gero, badekogu lagun bat egiten duela, zudeko zune buruan gauza bat, eta berek egiten dugu materializatu, ez da?
ba horregatik dekogu edalontzi berezi hau. Hau da, gure ponize perdigon, baina unikornioz mozortuta. Gaur egingo dugu berzino berezi bat alkoholbakoa. Lehenengo eta behin, lima zukua, bota begigu barrura, honen lima gure txekoa dira. Ahabiak erabiliko ditugu barrura bota eta majatu. Bueno, badakizue, koktelia munduan sari asko dekogula musutuken. Bereziki azkena, izan da niretzat berezia, ze bizo batera joan gendun koktelak egiteko eta irabaziko gendun. Gero, fruitu gorrizko jarabea, barrura doa, eta azkenengo partie da ginebra, alkoholbako ginebra, barrura. Izotxak bota eta agitatu ondo. Bueno, azken aldietan egertzen da jendea eskatzen duela alkoholbako koktelak. Ba, ezakit, 6 edo 8 dauz alkoholbakoak. Bebai, eguerdizetan igertzen da jende gero eta gehiago irtetzen dela, eta marianito preparao edo spritz, horrelako aperitibo koktela ere asko irtetzen dira. Eta, bueno, azken aldietan izarra da highball. Da whiskize, lima zuko apurbet, eta amaitzen da ginger ale refresko bategaz. Eta supergozo dau. Azkenengo pausoa izango da, gazako ure, bota azkenengo partien, eta ja apaindu apurbet goiko partie politxa geratuko. Venga, Joseba, hau da gure gaurko eskaintza, gure unikornio koktela eta gure natxoak, eta badakizu denon gauden, Busotru Kafean txokian, Gernikan, eta bueno, urrengero arte. Hau, pabikote, gora natxoiek, eta koktela gauza erra prestatu du, Bai, arrazi duzu. Zu, jute zanien lekuta eta bain nolako gauza berrik eta jatituzu, sushi, natxo eta bestek, oso betiko kroketa, kalamarek eta hoiekin ibiltzea. Egile esan, neiko komida tradizionala. Bai, Neikoet. Bai, Eske izbat esango nuke guztua, baina ez dut esango. Baina sare sozialetan, eta zean modernakin, zuri pegaztizu horrea junta, kokteltxo bat eta ora, sushi pizkat eta natxo batzuk eta... Ni moderna naiz beti. Beti. Eske, hoi moderna naiz beti. Ni sare sozialekin da, bai, oso guztua, no? Gauza berri bat, eta gaina, behizetu zerrenten izen, Ni mingaina, askatzen den mingaina, eta neko ondo horrekin. Hori bihar da. Bueno, jarraituko dugu eta prestatuko ditugu guain, asak, sobrasadakin da estillakin. Ordu, ningo deuna da, hemendikan, erdilla igual gaitxo izango, baina ba, illa erdilla hartu, hemendik moztu eta txortena esarrapatu eta hemendik moztu, eta hori ingo dugu xerretan, bale? Eta ni bitarten jarrikotena da, baitu, eharra, freskoa da, gu bezala, gu bezala. Ni freskoa no, indikan, Bai, horregatik, hau, asa bezala, salda gala. Karo, freskotasuna hemen ebada, gau, ez da bakarrik aparintzila, burune bai freskotasuna. Bueno, eta sare sozialetan, sartzen bagea, nola izinazu, sare sozialetan? Josune.tegi. Josune. Oain berrilla dakat Instagrana. Bai? Karo, bai. Josunita, la fantástica carrera. Bai. Baina baki duzet beti nola tabernan esaten zuen chicos, chicas, eta gio irratien esan dio tamen esateko chicas, eta boin esate chicos, chicas. Eta hemendikan urte betea igual, ez dakit nun ongo nahizen. Bueno, eta zeto batuko dugu zure sare sozialetan? Ba, nik astero egiten bideo bat. Bai? Lehengo igandean inun, lasko txarangako emutiko batzu dira. Ez que ni matxegarri dira, nire semiak izango liake bezala. Eta haikin inun bideo bat, jo astero egiten bat denda txiki batian, denda txikitan, herriko denda txikitan, da gero esaten gainean... Baina zeitezu adibes, denda horta jutezia eta zer egiten dezu? Aurren ikusi zein dakaten mostradorean, da gero, ez tekiz esaten, eozin gauz, ondo aizea lanian, o beti galdera bat iket. Ah, bale, beti galdera bat itezu, baina ez baina baizik eta batzuk galdera bat. Bilagonan mertzeri batian, eta mertzeri batian, ze bai ze galdetu nu mertzeri batian? Zer? Arantxa da nere herriko neskada. Bai. Eta esan nun, Arantxa, kuleros o tangas, esan nion. Eta nik zein niretzako, Eta, bueno, pues, Arantxak erantzun ziten. Bueno, esan ziten, bueno, nire adinakin tanga eta, bueno, unos tangas sexis también, pues, chica, pues bai, Arantxa, pues, urako gauz batzuk, hola. Eta gio, herri txikitan edosi, ni beti izaten dekoi. Eta gio, Amaia... Klasika zea bakarrik jaten, orduan. Ni klasika nahiz jaten, bai. Beste nanien moderna. Ni moderna, baina aspaldetik, baina oain ustu jendeak, oain deskubri jutubela gauza asko. Zipa, isiri kontzatez. Eta zana, oain hori usten deu, Hori usten dezu. Oain da, oain eunetik unea atzago.
Benetan esate izut, Bai, ez da? Hor gehatzen naiz. Bai, guain igual hoi da, emateunez... Aizu ondo aia naiz, ondo aia naiz. Oso ondo, Bai. oso ondo. Guain emateunez nola sare sozialetan, Guain mundu guztiko gauzak ikusten ditugun, danata sentatzea, baina hori... Baina baki duzu leno hori falta euki gabe, leno hori euki gabe. Oie, baina leno, zuraitek batzakan hoi. Ez. Baina Ta modernoa zana, Mira, oso gainera. entzun, nik pentsatetena. Gauz asko ikasi dituzuta, beste atzu norbea daka. Ja. Barruan Barruan ematea, ez da? Eozin gauzatu dek, eske, kriston esaten nik ondentzet esango. dut. Baten mapota, nabazuk iztona, ez da esaten. Jarriko dugu, pi... Nago, hola, eta hola. Ta kio zesateu ez zerrez, esan zan zerbait, graziosua, zerbait, ez dakit bat zesan. Bueno, eta esan dezu, egote zehala, herriko denda txikitan, da esan Bai. dezun bezala bertako gauza gero zinberdiala. Bai, beti hoizatek, beti. Gio, esan dezure bait, jatetxetan o tabernetan ebai biltzen zea, ez da? Ba, gorrotxetegi dein ninon, obradorian, Vale, ninon, vale. han bere semiekin da Hora, Kristo intziken jator. mendikan, danoi. Bai. Jatorrazkoa diata, Bai, oso langile jatorra. gainea. Langileak, Bai, txorak langileak. eritutzita. Dudik gabe. Langileak, txorak eritutzita. Eta beste bai, gio, hartzai bati de bai, neska bati, neskapoli bat. Bai. Neskapoli bat. Eta, zein zen duna, abedez, gorrotxatik junta zein zen nun, zesan zen nun. Area jun, eta, bueno, bi seme dazka. Bai. Bueno, ez nik ezatu ditut emintza, eta haikin itzen pixkat, ez da Bai, behaiekin ibiltzen da lanian gainea. Bai, eta gainea nik ez dut Hemen prepat- egon zan, bakuekin. Ah, bai? Zukaldatzen, bai. Dagonean bonbon indula saioa, eta... Bai, horrek nola izena du eski izerra du daitue. Armintz da bea. Ama, aztu Bai. zaiz. Bai, jatorrazkoa mutila. Bai. Baina, bakizan da mutil goxua. Bai, Mutil goxua. etxako muku esateana. Bai, etxako mukua, goxua. Bai. Goxua. Zetika, nahi ezaututa de gio, karo, eske... Esatuta gero. Piskat ikeatu iteet, nik konturatzen nahi zei, Bai, Bakoitzak dakan alpegia dakata bizto alatekan. Baina, esan nahi nukena da, denda txikitan, erropa dendane bai, ume erropetan bai, tolosan. Aurrena jende zaun nahi. Eta gio hartzaia horren esan bitu, neska bat. Hartzaia, zein esan dezu hartzaia? Amaia izena du. Amaia, Bai. nundarra bea. Zaldibikoa dala uste. Zaldibikoa. Bai. Eta badiko aztin Lazkao mendia, Bai. eta neska bat ikusi nuen hartalde batekin. Bai. Eta esan nion ere bikote, gehatu hemen kotxia, baina Josune, zu ezin nola juntzen baina eskoran, zu gehatu kotxia, kaso iazu. Kaixo politia esan niola, ez ikeatu, baina ni hola ikusti zaitut ardikin da. Flipadute gatu nintzen, paisagiak iston politia, eta neska bat arditaldiakin. Artaldiakin. Artaldiekin bai. Eta Eta esan zez, Juan, bala transumantzian esateana, o mendialdea, o vuelta atxiaka, o zezazo izan. No, badiko azten Larreta, Lazkao Lazkao bideo mendira. bat itian ikuan, nire kamarerai. Eta resulta que esan ziten, ez zautzi zut, nola ez zautzi ezura? Ahotsakin ez zautu ziten. Faktoria nola hostialetan aitzen aizen, Vale. ba ez zautu intziten. Irratian, ez Bai, da? irratian. Eta flipatu inun, eta kriston grazite intziten. Kriston aizia zion gainataka, bideon erdia ez da ikusten, ez da itzen, barkatu, ez da itzen ondo. Baina gehatu nahiz berarekin egun batia jungo nahizela. Eta, astero dakat, kriston bideo pila dazkat, zeiteko, Baina nik juten nahiz, esan nahi dezu, bale. Eta gero, bideo horiek, adibidez, grabatzeituzu, moldatzeituzu, zein jartzen dezu, gizona ondon grabatzen, nola moldatzen zea? Toki guztide bat, bideokin, como... Eta gero horiek moztu, editatu, jarri, ose, nola txintxilik atzitu, osoik, Bola, Instagramen egiten ez da don bezala, nik eto repetitzen, Gure zirkoan... Bapatekua. Atatzean bezala. Atatzean bezala. Aizaldezu, no. Ni bakile gaina ni nolakoa naizen, ni gaina, eske, ateko litzeketena perfecto naiz ni. Ez nahi, gaina izan perfecta naiz lanian. Bueno, guain, jaz. Baina esan nahi nukena da, bideokoi, eta oso ondo pasatzet. Eta... Bastar gutzi nazkat itxute, Bai, eta hasieran esan dugun bezala, jubilatzeko hainbeste gogokin, ez dakit, azkenean hainbeste urte ostalaritzan ibilita gero, eta jubilatuta, eta lasai hartu berren, guain irratia, sare sozialak. Baina, hoi ez da netzako lana, baina zuk ustezu. Hoi dago xamena, ez da? Ni gari bateko kamarera naiz, gari baten hasitako. Zuk ustezu netzako, zean, irratin ordu betin da nekatu iten naizela? Nekatuta azkat, hankak, horretik jubilatu nahiz leheno, hankak. Baina mingaina, esan nion gaina medikuai, nire ze esan nion, traumatologu zinon, mingaina nateko eta atrosisa, eta esan ziten ez ez. Eta esan ziten, Josune, hori gaza galtan dizkidezu, hoxe. Humori pixkatik, bizin jazket humoriak ini, Joseba. Ona. Eta, gio,
pues eso. Eta irratian ibiltzen zea bai, Jo, bostian gauza tamarika. polemiko batzukin da hor gaur eta bera eta... Bueno, eske hor mingaina askotan itxi... baina nik esate pentsatetena, Bai, Eta gaina ez dut esaten dena pentsatetena, Gaina moztu ite zehala, ez da? Batzutan... Ataskatu ite naiz, moztu ez. Ataskatu. Nahi dut esan emeste gauz, ataskatu ite naiz, baina moztu ez, Baina ez esan moztu, ez dezula esaten nahi dezun dana askotan. Oi bai. Moztu iten zehala. Claro, pixkatizke esatei, etxien esateit, aizpak esateite. A ver, eske ezpeitan ere igual, bilo desberdinat ez de, a ver, Josune, a ver. Kontuz gai horiekin da bestiakin Bueno, da, ez dut inoiz ikasik iten. Ez dut inoiz ikasik iten. Naturaltasunakin esaten bazu, ez da? Eta zure gauz- ikuspuntua alin bada, Claro, eta gauz dutik esatia bado errespetuakin. Dudi Zatik gabe. ez du zatikan gauz dutik. Ze gauza dena politiak esan behar dia. Ez, itxusi nire bizitzan izan dira gauz itxusi asko. Eta gauz itxusitik ikasin dut. Eta zenek bota izu, adibes, ze gauzekin, ze gauza itxusikin naizpak bota izu herrita, esan dizu, bai, ama, Bakizu zer. Hitza asko erderaz esatetelakoz. Erderakadak. Erderakadak. Oi, eta Baina bueno, askotan hori arrazoi du, naturala da, baina hori hola itzeitea askotan kalen, Yo ez da? paciencia gutxi baitenik, paciencia Pixka es eta tapa que garko no es una de mis virtudes, paciencia, ez da. Ez, Esateit, Jo txuku nahitzea, arginen no bezala, labana ondo moitzezu, ni naiz labana mingaina eta No, nik esan dana batea, No, mingaina ondo astinten dut. Bueno, nire bikotek esateite, euskeraz erderaz ez zeatu. Hitza gutxiko esan, pero bueno. Erderaka da gutxi gota alegia. Bai. Bai, nire eskapatzen zaizkite egitea esan. Bai, Baina... eskapatu da ala, bai, hoi ala da. Betzu eskapatu ditan. Iesi. Aitzalezu. Baina, bakizu zer, eske, a ber, kontu esan, grazilla oki, lan nahin, dena batea ezin da. Claro. Bueno, launak, hemen behitu, Da gauz obraza da, izerdila ikustalde hemen koipia nola teatzen nahi zaion, koipi horik enduingo dugu. Una izatea, mendira juteko una izatea, baino, sofan ibiltzeko hobeto pixak endu, bale? Gio, hau, ja, egozita dakau, birrindu ingo deu, gurinakin, eta hau utziko du hemen ura bota jo, eta vaporetan dakau, dena agoste, sobrazagakin aztu, eta esti pixka botatzeko. Gio, tostadak itea bueltatuko gea, baino bitarten jungo gea, saikin jatetxea. Bertan, ehundoko errezetak iteitue, eta gaurkoan ere bai, guazen ikastea. Kaixo Joseba, Sonia naiz, Tolosan gaude, saikin jatetxean, eta gaur errezeta bat egingo dizuet. Etorri nerekin. Saikin jatetxea, orain dela 12 urte ireki genuen, lehen nire gurason tabernan zan, beraie jubilatu intzian, niri hostelaritza asko gustatzen zitzaidan, eta, bueno, pena matezian, da hor sartu nintzen laguntzakin. Eta jatetxe bat egin nahi nun, eta pixkat hoi lortu dugu. Taberna jatetxea izatea baita. Saikin izena nire gurason tabernan izena zan, eta ni bere izenakin jarraitu nuen. Saikin hitza japoniarra da. Orain dela 40 urte, nire gurasok taberna irikitzutenen, Tolosan papelero ikastetxea jende asko bidaitze zuen, eta norbaitek esan zien, saikin japoniar izena, prosperidade edo zeo zerrola esan nahizula, eta horregatik jarri zuen izena. Naiz eta ni nagusia izatea, nire amak asko laguntze dit oraindikan, zeren eta nire jatetxean bilatzen dugu amonan sukaldea pixkat eukitzea. Orduan bera horregotea beti kontsekuk eta rezetak ematen. Naiz eta saikinin jatetxe bat izatea, baita taberna dauke. Betiko taberna, gurasok zeuzkana, pintxok betikoak izateie, raziok dauzkeu, ardo pila bat, eta jendea oso gustoa etortzea aperitibo hartzea. Gure 12 urtetan lortu dugu bezero berrik eukitzea, nire guraso zeuzkan bezerok etortzea berrize, eta kanpokok baita etortzeia. Gure bezeroak bilatu dute betiko janaria, betiko pintxok, ardo berrik, pixkat gustoa egotea eta betiko jendekin ibiltzea. Orain prestatuko dizuet hemen egiten dugun garaiko plater bat. Gure gaurko rezetak kardo saltxan, urdaiazpiko eta almendrakin da. Kardoa aukeratu dugu, kardon garaia dalako, eta gure jatetxean napar plater asko egiten ditugu. Gure aita naparra delako. Rezeta goiteko, kardo freskoa hartze dugu, garbitu, zatitu eta egositu 10 minutu.
Gure jatetxean oso karta tradizionala daukegu eta nafar jatorriak defendatzen ditugu. Erabiltzen ditugun osagaiak kilometro zeroko die eta batez ere Nafarroko produktuak ekartzen ditugu. Ni gomendatuko nuke etxean nire platera itea. Oso osagaia erreza dazke eta pixkat saiena kardo garbitzea izango litzake. Kardoa egosita da honen, bere ura hoi erabiliko deu saltxaiteko. Saltxaiteko, olioa eta baratxuria botako deu, frigituko deu pixka baten, gero irina botako deu eta ardo txuri pixka bat. Gure saltxa bukatzeko, kardon ura botako genuke, pixkaz nahaztu eta olaia gure saltxa prestatuta egongo litzake. Gure jatetxean napar garaiko produktuak erabiltzea gustatzen zaigu. Horregatikan gaur kardoa aukeratu deu eta baita gure kartan baukeu ajoarreroa, potxak, menestra, isatxa. Platera apaintzeko, urdaiazpikoa pixkat frigitu ingo deu eta almendra batzuk laben minutu bat sartuko deu eta hoi gainetikan bota eta platera lista egongo litzake. Bueno, Joseba, hemen daukezu gure gaurko platera. Nahi baldin badezu probatu, hemen gaude. Saikin jatetxea, Tolosa. Agur! Hau, Sonia, eta gora kardo hori bai betiko errezeta, Kardo edar bat, urdaiazpiko pixatekin armendolekin gainetik, gauza egarra, Oso erra. Naturala. Gu bezala. Gu bezala, bai. Bueno, eskerrik asko, Sonia, eta aurrenare, ea erreta edar bat prestatzen. Beitu hemen, Asa beitu nola di joan, Beitu jatapak enduko jozeat, ja. Egosi xamar daude, eta bain pixkat lurruntzeko gehatzen zaion ura, eta beitu hemen zein deten sobrazadakin. Kusi ez zuez emat gerrazak endu jon. Hemen dakau mamila. Eta mamia guain nahaztuko deu, honekin, eta estibin puntu bat botako jo, eta hoi listo dakau. Mantxo jarrikot. Eta hemen lagundu berdiazu, hau, birrindu, bale? Eta gero, iragatzingo deu, bale? Eta hemen dazkau hiru belarrak bota ditugunak kendu ingo izkizut hortikan, bale? Ba, justu hoxe hartu deba belarra, hartu deba, harritzekoa. Ez da okuido ikan lasai, guantxe lagunduko izut. Hemen dikan hartuko deu. Beitu. A ber, hau, honea, listo. Hau ere bai. Kenduko ete bai. Erramua. Eta hemen erromerua. Perfecto, oso ondo. Hauek listo. Bueno, eta, zehan bezala izan da ze, holtza baten gainen eszenario bat, interpretazio egiten da, ez altzea ikusten. Ni bai, baina ikusten ez teatro batian. Bai? Bai, hiru lau emakume, bakoitza nahi duna esaten. Bai, Garrantzitsua nahi dezuna esaten, ez da? Nahi duna esaten. Inorrek esan esan Esatia gabe. badago errespetuakin. errespetuakin. Gidoi gabe alegia, ez da? Gidoi gabe. Bai, hoxe, eske, nahi pioa gustatzen daitoi. Interpretazioa gustatzen, ez dakit balioko nukelo, baina denak burun goatzia esateko, oi baita, oi. Bai, bagea olakoak, Neire bai gauzak esateie, eta gero, a ber, nerera moldatu bihar, baina dan bezala esatia ez da erreza izaten ez da, Eske, a ber, nahiko errez ateratzen zaizki gauzak. Baina, karo, segun zenen aurrien zaudeen ezin dezu ezan egozin gauz, no? Ja. Bai, batzutan pixkat, txukun ibili bihar, ez da? Txukun ibili bihar. Eta adibidez, reality baten hola, Isla de las Tentaciones, osea, Konkis, Konkisen goza asko pasa behar da, nien nortako, eta ni gaina, hiru protesisa dazkago korpuzien, eso este, pa que me cuiden y pa que va a cuidarme. Eta, la Isla de las Tentaciones, hoi ez da ikustekan. Eso es, hoi ez dola ikustekan. Ez dola ikustekan, hoi mesedez. Hoi da, atzerapena Jesukristona, Noa goaz bizitza ondan, Ni gaina hoi ateratzen denean korrika, este programa, Gran Hermano de Gran Hermanoa bai, horretxean, lasa egon da, Aurreneko nian bialduko liake, oidez. Audentzia emango zenune, audentzia zuk, Audentzia emango zenula. Bai. Jendia, zure zaio ongo zan. Bai. Eta gio badakizu, nik 62 urtekin, oandiken ilusioak eta gauza asko iteko. Bai. Ez da lauki bero 30 urte o 40 urte. Ta ze ilusio azkazu adire, ze ilusio, zer diteko? Zer ez tezuin bizitan dagoen gogoakin zaude diteko? Ba, oain bakitu zer daketen gogua. Gurina ez dio, bota horrei. Zer gau nukoen gogua ez. Botau, birrindu. Bai. Venga, gurina. Ez peito, Joseba, esan diezu, baino nik kontu bat. Eman euro. Bueno, de reportera. Baina, erreportaia herri txikitan da, jun baserrita etxeta, baina adineko jendiakin.
Nik historia abokado zintin nun bezala, hola, herri zerri. Ba, herri zerri. Eta oso hain polita da. historia haitu. Zatikan, asko ikastezu, gari bateko jendiei entzun da. Dudik gabe. Eta nik oain den, baitak entzuteko, guain hartzat inoiz diot entzun, oain bai jaten boa entzuteko. Eta guain gogu are bai. Bai, eta hoi asko gustatzait. Ona. Hoi gustatuko liake. Eta badakite bai entzun denik, sare sozialetan globo nibiltzeko gogu bare badakazula, ezta? Jar, 60 urte nahi nunin en Kapadozia, Montarren globo. Bai. Eta gatu nintzen tabernan globua montatu gabe. Bezperan kuadrilla mutilakin tabernan txupito batzuk hartu zituen, da nik, Bai. bueno, 60 urte ingotut, gaina, nire bikotean zakan organizatuta, 60 urte salto ingo nula globuan. Bai. Eta jo irrintzi bat ingo nula. Eta irrintzi jai nun, zean, klinikan, sorbat latera nun. Ze gertatu zen? Ni laneako, ba, gertatu sorbat zen? latera. Eta nola jungo nintzen geho, zea, a Istanbul sorbat latera eta. Nola jungo nintzen? Bai, zo Istanbulea, sorbaldatea eta gaizki. Baina guain ja hobeto zaude, orduan guain, ja... Oain dena Ja perfeta. prepatu berko zu, ezta? Perfeta nago. Hau uste presto da hola, Hori prest dago, ba guain mendikan pasa. Bai. Ta txukun, betu nik enduko nia. Bai, txomiskat. Bateako deu. Txoin, hau pasako. Vale. Iepa, aprobetxatu ondo. Vale. Eta, mango izun, behitu. Horrea, bota, hau hemen jarri. Urre jarri. Bai. Vale. Bota, Eta eta gero nahastu. honekin hola zapaldu Vale, azpin. perfecto. Vale, haure listoak hau hola. Hemen azkenengo ire gazta jarri behar Eta diot. beste galdera bat esan behar diezu, galdetu behar diezu, Joseba. Zeba, zeo zen nahi aldezu kontatu, a ber. Ez, interesatzen bat dizu, eske, claro. Bueno, bez, bota. A ber, zezan behartzen nian. Zuk Nik- galdetu gabetziteko habilidade Bai, bakazu. ni bakitu zer nahi nun eskerrak eman, Bai. eskerrak eman. Bai. Oainokiko itu 70 urte, ez hau dituten kamarera guztik. Bai. Bueno, kamarera guzti di. Baina, adinertako nahi asko erakutsi di, eta esate zien, hau Josune hau ikuste zien, sana ban itzala, Bai. eta pixka galduta ikuste zien da, haikin erakutsi die pilo bat. Eta igual, oain ikustiko die programan da esango die, joa, mira, Josunita, zitxo borre sukaldatzen, ezta? Sukaldatzen ez, lardaskatzen. Mingaina ematen, ezta? Eta ni neide kamarera guztietan, restaurante batian, gauza, a ber, zer irutzen zaizun, Restaurante batian, Bai. gauzak goxuak ateratzea garrantzitsu bada. Bai. Baino, sukaldetik maila eman, eta pasatzen dira gauza. Zerbitzatzia. Bai, zerbitu, jendeakin ondo egon, eta gauza asko bide garrantzitsu bada. Dudik gabe, eta Eta ordu nahiko askotan- zenun, askotan- eman, oroitzapena eta jendea horrei esan, zenba balio duen, ezta? Bai. Bai, beti hoi da, hemen jartzen duna medallita sukaldari, eta Eta kamarera, nundia, Bai, izarrak, bai. bueno, ni izarra sentitzen naiz, Arrazoi Ez dezu. dauka Eta nik hor, harrapatuko dizut, lehenu otik eta dana, baitu, zuk zure kamarera arroni bilizalako eta ze garrantzitsua izan dan hori. Bai. Baina bai, zukaldarik igual, baitu ze txef, ze jatetxe dakan, horratzetik anzela da, nik beti esatetemen, tribu bat. Eta hor, garbitzeuna, komuna Claro. txugunda azkana, Fregatzeuna. patata zuritzu dizkillona, elkarta iten duna, bodega zaitzen duna. Dena, eta zerbitzan... dena. Eta zerbitzaria oso garrantzitsua, porque ja, arpegi jamateuna da. Eta ez alda gio, da. eta zulo asko tapatu. Zatik, askotan Bai. zukaldetik anatatzean gauzak Bai, oso bai. txatetienak, kamararekin behar ditu, zehatu. Bai, zuritu. Claro, zuritu. Txurik ejan ibili, ezta? Horratikan. Eta ez du nahi ondoin, ondoin arazi, ezta? Bai. Arte lan handia da. Bai. Kamarero lana. Egia esaten duen bezala, azkenian hor taldean handi badao. Niko nahi nun esan, da, ja gustu agatu nahi, zoi nahi nun esan. Oso ondo. Zer iruditzen zaizu? Plazer handi bat hori esatia, zeatikan bai. Claro. Hemen beitu, hemen nina arpegi jamaten. Da maten, oi, Joseba, ze programa ekipo ona, bat, ze programa. claro. Eta hemen danok ibiltze gea, Eta gonbidatuak onenak. Garrantzitsuena esatet. Osagai garrantzitsuena gure errezetana, gonbidatua. Ni ala Eta sentitzen gaur naiz, Josunita. Bai, Josunita, la fantástica. Bueno, hemen, Josunita, beitu ze krema indezun, Ez dakizula sukaldian da zuk indezu hau, Krema, asa, dan indeu elkarrekin. Beitu hau, azpin jarriko deu. Gauza Oso ondo. eharra. Kriston itxuraka. Gio, jarraituko deu, asa pixka jartzen, sobrasadakin. Bueno, ni hemen kutsarak hartuta hartu egin naiz da, ustez batekin nahikoak eta dela. Jarriko deu horrela, adibidez, horrela. Bat, eta bi. Ona. Gero horrein berdiona da, beitu hemen gaztatxuak inditugun tostadatxuak. Ni uste hor, a ber, peautu, ez ondo daude. Bi jarriko ditut horrela. Eta historia bukatzeko, gaur esan deu, arginen no, baino Anderren lan egingo ditugula. Ander González ezautza aldezu. Eta bibiko sukaldaria.
Gabrielakin egoten dana, bai, egunero. bai. Vale, barrek esatu xibuleta beria dala. Arginen operezila, baina bea tipulina. Gaur tipulina gotoko jo. Nizun bezala. Bueno, Nik hori erabaki jo ezin dut hartu, Ze ba? Ez dutela ulertzen. zeste zulera. Ulertzen gauzeitaz, ez dutela... Ba, honek bere txispa ona daka, xibuleta egia esan bere tipula fresko betu janaldezu borrela. Hortu, hartu. Bueno, Betu. zein behar Hortik. Zuregatik, eskerrik asko torteatik, Bai. jarraitu goxatu erazten. Ostiralian faktoria. Ostiralian, faktorian, irratian, eta sare sozialetan, Josune, Puntotegi. agur Eta- lagunak, esan. Agur, eskarrik asko, txikos, txikas, txikes, eta konpaini guztia, Oso ondo, agur.